Kaixo, bideo honetan egingo duguna da berriro ere ekuazio sistema bat ebatzi, baina oraingo honetan laburketa metodoaren bidez. Ebatzeko dugun ekuazio sistema hau da. Eta lehendabizi azaldu nahiko dizueke zertan datzan laburketa metodo. Izenak azaltzen duen bezala, adierazten duen bezala, bi ekuazioetatik bakarrera llegatzea du helburu, laburtzea da bi ekuazioetatik batera. Eta hau egingo dugu ez ezaguna, kasu honetan ia laburtuko dut, laburtzeko, desagertarazteko, bai? Orduan, esan dizudanez, Y-koa egingo dut laburtu, desagertaraziko dut. Eta hortarako behar dut iak eukitzea koefiziente berdina, baina aurkako zeinuarekin. Hau da, koefizientea gogoratu dela, ez ezaguna biderkatzen duen gai numerikoa, bai? Orduan, behar dut berdina izatea. Hemen dugu plus bi eta hemen dugu minus hiru. Behar dut berdina izatea. Eta hortarako biderkatuko ditut bi ekuazioak. Lehenengo ekuazioa biderkatuko dut hiruarekin, eta hemen lortuko dut 6i, eta bigarren ekuazioa biderkatuko dut biarekin, eta hemen lortuko dut minus 6i. Beraz, hori da egingo dugun lehenengo gauza. Ekuazioak biderkatu aurkako zeinu duten koefizienteak lortzeko. Ez ezagun berean. Kasu honetan, bi ekuazioetan Y-koa izango da laburtuko dugun gaia. Edo, hala. Orduan, lehenengo ekuazioa hiruarekin biderkatzen dut, eta hasten naiz biderkatzen. Hiru isa bider hiru, bederatzi isa. Plus bi i bider hiru, 6i. Eta 8 bider hiru, 24. Astu zait komentatzea, baina, ekuazio bat biderkatzen dugunean zenbaki batekin, lortzen dugun ekuazio berria, ekuazio baliokidea da. Bai, beraz, ekuazio berrian ez da erantzuna aldatuko, bai, erantzuna mantenduko da, ekuazio baliokidea delako. Ekuazio osoa zenbaki batengatik biderkatu dudalako. Eta bueltatzen gara egiten ari ginen hortara. Bigarren ekuazioa biderkatuko dut, kasu honetan, bi zenbakiarekin, eta goaz. 4 isa bider bi, 8 isa. Minus hiru i bider bi, minus 6i, eta 5 bider bi, 10. Orain ikusten duzuenez, bai dugula, bai, aurkako zeinua duten koefizienteak iari biderkatzen. Beraz, egingo dugun hurrengo gauza, izango da bi ekuazioak gehitzea. Jartzen ditugu bi ekuazioak gehitzeko moduan, eta gehiketarekin hasten gara. 9 isa gehi 8 isa, 17 isa da. Plus 6i gehi minus 6i, da 0i, beraz ez dut ez da idazten. Eta 24 gehi 10 da 34. Beraz, hurrengoa dugu, 17 isa berdin 34. Ikusten duzuenez, ekuazioa erraz ebatzi aldugu, ze ez ezagun bakarra dago. Isari 17 biderkatzen dio, beraz beste aldera 17 pasatuko da zatitzen, bai? 34 zati 17, bi. Badugu, lehenengo ez ezagunaren zenbakizko balioa. Badugu, lanaren erdia egina. Orain, zenbakizko balioa hau, beste ekuazioetako batean, bai lehenengoan edo bai bigarren ordezkatuko dugu. Edo zein ekuazioetan ordezkatuko dugu. Kasu honetan nik bigarren ekuazioa aukeratu dut, eta aukeratu dut soilik beti lehenengo ekuazioa aukeratzen dudalako, beraz aldatzea arren. Isa ageri den tokian jarriko dugu, bere zenbakizko balio da, bi. Hasten gara, 4 bider isa, hau da 4 bider bi, ken hiru i, berdin 5. 8 ken hiru i, berdin 5. Eta 8 hau beste aldera pasako da, kentzen, bai? Minus hiru i, berdin, 5 ken 8. Hau da, minus hiru i, berdin, minus hiru. Beraz, i, berdin, minus hiru, hau da, 5 ken 8, zati minus hiru. Hau da, hemen biderkatzen ari zen koefiziente. Y-ko berdin, bat. Baditugu beraz, erantzunak. Isa berdin, bi, eta i berdin, bat. Laburketa metodoaren bidez egin dugu, gogoratu laburtzea dela bi ekuazioetatik bakarra lortzea, kasu honetan hau izan da lortu dugun ekuazioa, eta hortarako
biderkatu behar dugu edo ekuazioetako bat edo biak zenbakiren batengatik. Hori zertarako koefiziente berdina, baina arkako zeinuarekin lortzeko. Bueno, espero dut ulertu izatea eta praktikan jartzea metodo hau ere.